Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, Balmasedako sutea kontrolpean dago jada, larun batean piztutako suteak 500 hektariatik gora erreditu lehen kalkuluen arabera. Ehun suhiltzaile eta basozain inguru aritu dira lanean, eskerrik asko denei. Hala ere, Josu Erkoreka Jaurlaritzako segurtasun sailburuak esandakoaren arabera, kontuz han eta hemen zerbait piztea ez baitute baztertzen. Sugarrak igandean zabaldu ziren Euskal Herria astindu zuen haize bortitzaren ondorioz. Eremu batzuetan 150 km/h abiadurara iritsi ziren, eta 780 gora bera eragin zituzten. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, herrizengo saiaren arabera. Haizea bezala, eskuen artetik, ies egiten duzu. Ta momentu baten, galduta bakarrik, ustuta uzten nauzu. Behartutanetan, ezin naiz babestu, zure besoetan. Baretu da dagoeneko eguraldia, eta eskerrak. Hala ere, su eta haizearen artean aukeratu beharrezke izan ezkero, nik nahiago haizea, suak dena azkar suntsitzen du. Belazeak, autoak, etxeak. Eta baita hitzak ere. Puzle txikitu bateko piezak, elkartzen ez duen zeru bat, txamponok besterik izanez, behar izanak ase beharrez. Liburu ala kafea. Gaur liburutegien mundu eguna da eta tamalez suak liburu asko suntsitu ditu historian zehar. 1987 urtetikona urtero ospatzen dugu egun hau herrialde askotan. Literaturzaleentzat egun pozgarria izaten da, baina ospakizunaren jatorria ez da hain ederra. 1982an Bietxnitza Sarajevoko liburutegi nazionala suntsitu zuten Balkanetako gerraren baitan. 82ko abuztuaren 24tik 25erako gauean, Sarajevoko setioaren galera handi bat sufritu zuen hiriak. Fosforozko bombekin egindako kainoi kolpe serbiarrek liburutegiko eraikina suntsitu zuten. Horrela, zati handi bat desagertu egin zen. 2 milioi liburu baino gehiago, 700 eskuizkribu, bosniar liburu eta argitalpen historikoen bilduma ordezka ezina, eta 155.000 bitxikeria bibliografiko baino gehiago. Hondakinen artean, herritar eta liburutegiko langile talde bat alzuten guztia salbatzen saiatu zen. Batzuk bizia galdu zuten, inguruan frankotiratzaileak baitzeuden. Galdutako liburu horiek kultura aniztasunaren isla ziren, herri baten erentzia, memorizidio bat izan zen. Horregatik, Vedran Esmailovic musikariak biolontxelo hartu zuen, dotore jantzi zen eta hondakinen artean musika jo zuen. Irudi hori hiltzatuta geratu da askoren memorian. Eta Malauean berriro iriki zuten liburutegia eta eraikina bisitatu dezakegu. Tamalez, hori ez da beti gertatzen. Suntsitutako liburutegietaz ari bagara ezin dugu aipatu gabe utzi Alexandriako liburutegia, Egiptoko liburutegi historikoa. Ez dakigu asko liburutegi horri buruz Kristo aurreko 3. mendean sortu zela, Ptolomeo lehenengoa Soter faraoiek aginduta eta Kristo ondorengo 3. edo 4. mende inguruetan arrastorik gabe desagertu zela. Esaten dutenez gizakiaren obra guztiek biltzea zuen helburu, garai
eta herrialde guztietakoak gerorako bilduma iezkor moduko batean sartu behar zirenek. Hainbeste idazki biltzeko, erregeak munduko beste errege eta agintari guzti eskatu zien mota guztietako autoren liburuak helaraz zizazkiotela. Hau da, poetenak, medikoenak, historialarienak, prosistenak, filosofoenak, pentsa munduko jakintza guztia leku bakar batean. Yeah, my head is aching. Yeah, my hands are cold. And I'm looking for... Ez dakigu zehatz-mehatz zer zegoen Alexandriako liburutegian eta hasiera batean sute batek suntsitu zuela pentsatzen genuen arren badirudi prozesu luze bat izan zela. Suteak ordea milaka liburu suntsitu zituen frankismo garaian. Liburuak erre eta suntsitzari buruz hitz egiten denean, 1933ko maiatzaren 10ean naziek Berlinen egindako aipatzen da, baina falangeak eta armada frankistak berdina egin zuen. Eta horrelako ekintzak egitaz gain, jarraitzaileen artean sustatu zituzten. 1936an Iruñean argitaratutako Arriba Espainia egunkariaren lehenengo zenbakian, judaismoa, masoneria, marxismoa eta separatismoa gainditzeko, liburu eta egunkariak erretzeko eskatu zieten entzulei. Argia ez da martxan, sua itzali da, baina sugarrak hor dira. Lasai, guk ez dugu libururik suntsituko, baina beroa sentituko dugu. Firfiran podcast umelaren 3. atala eskainiko dizuegu. Kaixo Maitiaren kontakizun erotikoen lehiaketaren finalistei ahotsa jarri diegu badakizue eta podcast goxo-goxoa sortu du. Gaur Maialen Lizarraldek idatzitako Esnatu entzungo duzue. Ziur nago asko gustatuko zaizuela. Eta sutu egingo gara alokairuaren gaiarekin. Etxebizitza duinaren auziaz hausnartuko dugu gaurkoan Ane Elizegi Agirrerekin batera. Baina zerre baretzeko Argentinara joango gara virtualki behintzat. Marcos Tedin, Fermin Muguruzaren Blackis Beltza Ainoa horren inguruan ariko zaigu. Blackis Beltza 2 Ainoa estrenatu berri du Muguruzak Buenos Aires eta Rosarion. Duela hilabete, gaurko egunez, Belodromoan egindako festaren ajea pasazoiala uste duzue? Ba, Muguruzari ez dakit, baina guk astelenari aurre egin beharko diogu. Eta ez dugu astelen makala. Urriak 24 ditu gaur eta, bai, astelena da, nabarituko zenuten bezalaxe, ongitorri guztioi bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok historiako bigarren kafearen koreografiaren eskakiorik haundienaren protagonista. Goretti Oreja Michelena, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Arkakusok ikusten bazaitu ikusiko zu ze bronka. Zuekin Espainia margotzearen aitzakiarekin eskakeoaren lehia horretan bigarren tokiarengatik borroka sutsuan dabilen emakumea, Goiuri Zeizarrandi, Arratsaldeon. Aizu egin den dantza, Berandu xamar. Bueno. Izketan ari zaizuen hau, eta gaizki bada ere dantza txintxo egin duena, Inigo Asensio Lurbide. Gaur, bigarren kafeak 456 garrena du, arratsaldeak 4 eta 14 minutu oraintxe, urriak 24 eta gu ere 4, ze laizer orkestuko dizuegu, gure lehen gonbidatua, eta gure lehen gonbidatua bada etxe honen laguntza harra ere. Bueno, etxe honena eta gurea, kaso gurea gehiago ez. Ongi etorri bigarren kafera esan da bezala naiz irratian zarete hurrengo 2 orduetan, hementxe zuekin gozatzeko prest.
Basan da bezala saioa abiatzeko egunero legez, guk maite duten tarteari heldu behar diogu, eta Goreti Oreja Michelinari egokituko zaio, hontan ere eskakiatzeko asmorik ez badauka behintzat? Honetan ez. Bale. Ba, bueno, nire gaurko maite duta kontatuko dizuet, eta nire gaurko maite duta kirola da. Ui. Izan ere, oso gogoko dut kirola egitea, onura fisiko ez gain, laguntzen direlako egunerokotasunaren errutina horretatik ies egiten. Kontua da, pasaden astean gaixo egon naizenez, ez dena izan dut kirolik egin eta izan dut errutina horretan batean astebeteko geldiunea. Eta gaur nago irrikaz berriro ere kirola egiteko eta ez dakit zuek sentitzen zuen, baina barnean askatasun hori sentitzeko eta zure gorputzarekin nekatuta zaudenean esaten duzu. Ez ondo nagoen. Goiuri uzit esaten ari zaiguna dela. Gaur, saioa bukatu orduko, damba! Ies egin nahi duela. Bueno, kiroldegian elkarriko ziko dugu. Zuk ere gaur saio duzu. Gaur badaukat. Ui, ama. Zue, pixka gaizki sentitzen hasi naiz. Zenik ere kirola ingo du gero, baina kiroldegira ez dut uste joango naizenik. Beste planen bat bilatuko dut. Bueno, nahi bat ez dut horri, oso ondo pasatzen dugu. Baina oraindik olako egueldiekin eta pixkate kaletik, menditik edo ibiltzea. Ia da, argi asko jatzeugula geratzen gero eta gutxiago. Ez dakit banik. Te martxa. Hortare Zein da zure maite dut, Goiuri Zeizarandia, ez dakizu, ez da? Banekienik arpegi horretan zegoela... Orduan nik uste gaurko gonbidatu orkestuko dugula, akaso maite dut beste batzuk baino prestatuago ekarri duelako. Ane, Elizegi, zemuz, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, nire gaurko maite duta oso errexazan. Eta da, etxe hontara eta zuen artera bueltatzea, kafe hon batekin, eta gainea, etorri nintzen azkeneko aldiz guaindikan pandemian kalamidadetan gendean, orduan, ja pantalla, kristalezko pantalla aurra gabe, maskaria gabe, eta guztia gabe, beste kontu bada. Metakrilatori gabe etzinen hemen izan, hori xerita bintzat, akaso bizitan bai. Entzuleak, akaso badaki, edo akaso ez daki, baina hemen denbora luzez, metro larogiko altuerako, eta ez dakit bizpairo metrotako metakrilatozko panel bat izaten genuen, gonbidatuak eta gure arteko espazio banatzeko, eta bestelako neurriak, eta egia esan, batek baino gehiago esan zigun, Audientzia Nazionalaren aurrean etxerita zegoela, sentitzen zuela, bai. Gu gara, Audientzia Nazionalantza. Zera ibar daukat barrenean Amaponek baretu nik kantua maitatzeaz gain, ze ikaragarri gustatzen zaite Gariren Amapolau, maite dut, kontrasan korxamarra da, ze asteburutan lan egitea ez dut gehi maite, eta asteburutan lan asko egitea okitu zait, eta behar da asteburua deskantzatzeko, kirola egiteko, barrenak ustutzeko eta bestela. Baina lanaren ondorioz, hainbat lagunekin topo egitea, eta badaude lagunak hainbeste urteren bueltan, iaia lan giroan eta lan konkretu batzuetan topatzen dituzunak, lanaren ondorioz lagun bileratu direlako, eta asteburu honetan, topatu etorrelako jendea, eta poza ematen du, tarte txoak egoten dira, jakiteko, zemuz dena, eta umeak, eta bestea, eta bizitza, eta familia, eta... ez dakitzen mailako adiskidetasunaz ari garen, ze bestela ere ez gara pilo bat kezkatzen bat bestengatik, baina tarteka mezuren batzuk elkar banatzen ditugu, eta tarteka elkar ikusten dugu aurrez aurre, eta tira, polita da, lanaren aitzakien balin bada ere, laguntza harrekin topatzea, eta niri asteburu hontan, tokatu zait. Eta sentitzen dut, Goiuri, baino txikle hau ezin dugu gehiago estiratu. Badakite txiklea estiratzeari buruzko saio bat oso gustoko duzula zuk, oso gustoko duela Anek ere, ez dakit Goreti ere zale den. Orain ez dakit hori esan daitekeen, Ia zin esan? Nah. Enago, jarrita orduan, ze gertatu da? Kero, kontatuko dizut. Bale, gero. Pastela? Bueno, behi bakarri sartu zien pastel baten. Ur handiak, beraz. Ez, konbidatu batek sartu zituen pastel baten. Bai. Bueno, baina behi gonbidatu zuten gonbidatua.
Hitz egingo dugu gero. Wow. Horren inguruan. Bueno, Loren giroan jarraituko du, Peiremansen Sandflowers honekin. Goiuri bere maite duta. Vale. Zan pistaren matemateatik, akaso... Ez badaukat, badaukazu? Bai, badaukat. Bide batez, han ez dukau ez dakizu, baina hor dagoen landare hori da, ziurrenik bigarren kafearen biziraute errekorra gainditzen ari den landarea. Eta izena duen Graxi. Nere maite duta botako dut, edo informazio gehiago daukazu... Baizu, gainera hemen laguntzen nabilkizula? Ez, baina badaukadala, ba, maite duta. Vale. Duda naukan. Bueno, nik maite dut, eta hau dagoeneko esan dut beraz hau ez da nire maite duta, baino esan behar dut maite dudala bertsolari txapelketa nagusia. Asko gustatzen zaitelako. Bueno, bertsolaritza orokorrean eta txapelketak gaina nola leia puntu duen eta naiz eta leiaren asunto hau ez den zait guztiz positiboa, baina bueno, nei lehiak eta gustatzen zait. Eta aurreko asteetan eduki dugu atsedenaldia eta asteburu honetan bueltatu da final aurrearekin. Eta esan behar nuen, bai, esan ningu dut. Ze gero, pentsatu dut, hau esango dut eta baina gero gaizki sentituko naiz, ez. Listo. Trata de arrancarlo, Carlos. Ya está, ez. Unai Agirre, da nere maite duta. Osea, Unai Agirre. Unai Agirre bertsolaria. Unai Agirrean ere maite duta pixkat kosifikatua da. Unai Agirre bertsolaria maite dut. Vale, hori asko espolitago. Unai Agirre bertsolaria maite dut, eta maite dut bereziki doinuak aukeratzeko duen jakintza hori, ze aukeratzen ditu bere hautsari oso ondo datorkion doinutegia beti aukeratzen du. Eta bueno, larun batean aritu zen Elizondon eta zoragarri. Egunotan gaur ez da egin bertso ere matekareko du? Gaur ez. Gaur ez. Nahiko lan badugu itzin beharreko guztiak. Bai, horregatik, baina bihar bai. Vale, beste umatean aneliztegira animatuko zan bertsoen inguruan aritzera ere. Sandflowers, Peiremansen kantu honekin abiatuko dugu gorko bigarren kafea. Esan da bezala urriak 24 ditu eta gu hemen txere 4 prest, urrengo 2 orduetan, bueno, 2 orduetan ez, zean lehenago libratuko dugu ez pentsa, etxe bizitzaren gaiari heltzeko. Keep calm and bigarren kafea. Ikasi, lana lortu, erosi etxe bat, familia bat izan, belaunaldi errepikatzen den mezua. Espaloian izan da. Etxe bizitza pertsonei aterpea eskaintzeko funtzioa duen eraikuntza gisa definitzen dugu. Baina guztio dakigu definizio hau motz geratzen dela. Izan ere, etxe bizitza bizi proiektu bat garatu ahal izateko oinarrizko eskubidea da. Ametxekan kazura, esan zenidan, ez dela posible horrela. Gaztaroan, bizi proiektu bat garatzeko lehen urratsak ematen hasten garenean ordea, gazteok bizitzaren lehen zaplastekoa jasotzen dugu. Eta hartzen gara egungo errealitatean ezinezkoa zaigula familiaren etxetik emantzipatu eta gure bizitza erekitzen hastea. Egaute ikusiko zurekin antzan, eskua lepoan dudan bitartean. Azken urteotan etxe bizitza problematika areagotzen joan da. Etxe bizitzaren prezio altuak eta gizarteko sektore asko bizi duten prekaritate egoerak
zaildu egin du etxe bizitzarako eskubidea bermatzea. Euskal Herrian 20 eta 34 urte arteko 10 gaztetatik 4 baino ez dira bizi beren kasa. Zifra honenak Ipar Euskal Herrikoak dira. 20 eta 34 urte arteko gazten 76,9 emantzipatuta daude. Nafarroan aldiz, gazteen 44 bizi da gurasoen etxetik kanpo, eta batez beste 29 urterekin emantzipatzen dira. Egoera kezkagarriena ordea Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako gazteek bizi dugu, eta saio honetan 3 adin tartekoa gaude. 25 urtetik beherako gazteen 7,4 baino ez gaude emantzipatuta. Eta hori inork zalantzarik egin badu, Goretiren adintartea da, ez beste ona. 25 eta 29 urte artekoen kasuan, 42,5 dira beren kabuz bizi direnak. Eta hori Goiuriren adintartea da, justu batik ez pentsa. Zela izar Goiuri horrengo adintartean egongo da, alegia 30 urtetik gorako gehienak emantzipatuta gaude. 73,2. Atarian zaude Goiuri. Asko falta zait. Bueno, ikusi dezakegun bezala egoerarik gordinena 18 eta 24 urteko gazteok, gipuzkoarrok eta emakumeok bizi dugu. Baina hala ere gazteen ahotsak entzutekotan gure saioaren jarraitzaile diren hainbat gaztek beren esperientziak partekatu dizkigute eta bueno, entzungo dugu ea zer dioten. Gaur egun unibertsitateen nabil adi ikasten 3. urtean da, unibertsitateakin batea baita nire denbora libreen lan aiten saiatzen naiz, dirua lortzeko, nahiz eta ez izan asko nire egunerokotasuneko gastuiek batu alizateko gurason laguntza gabe. Eta gurason etxean bizi naiz, eta egia esan oraindik ez dut pentsatu independentziatzea. Ze egia esan oraintxe zehose imposible ikuste, ze lehen esan diten bezala iteten lanen bakarrik nire gastutako bakarrik iriste zait. Orduan guantxe bertan oso urrutik uste, eta etorkizuna bai da egia esan urrutik uste, nahi baino urrutiko. Ikasketa bukatu nitu guen dela 3 urte, eta orduztik lanen nago, baina naiz eta lanenean gurason etxean bizituen zaitzek. Usatuko litzaiak independizatzea, baina ez dut asko pentsatzen hortan, ze bestelare nahiko gastu gauzket, eta ekonomikoki aurrea beida igual arazoa suposatuko zuten. Dagoeneko 10 urte pasa dira Donostian lehenengo aldiz gurason etxetik joan nintzela, alokairuan eta lagunekin etxe bizitza partekatuz. Esango nuke momentu hartan zorte handia eduki genuela, bitartekari baten ondorioz lortu genuen etxea, eta bai prezioan eta bai etxearen ezaugarri eta egoera oso onak izan ziren. Baina uste dut azkeneko urte hauetan gauzak asko aldatu direla, batik bat prezioak asko igo dira, inflazio famosoa esango nuke duela denbora askotik dagoela gure artean, zeren lehen etxe bizitza horretatik beste etxe batzuetan ere bizi izan naiz, alokairuan prezioak ia 400 euro gora egin da, eta etxearen ezaugarriak okerragoak izan da. Uste dute etxe bizitza askogatik eskatzen duten prezioak berez ez dutela balio. Azken hilabete hauetan Madrilen egon naiz, eta alokairuaren egoera aztertzeko ere aukera izan dut. Hemen banekien zaila zela, egia esan dagoenerako zorte handia izan dut, baina bai egia da pisuak orokorrean txikiak direla eta prezioak nahiko altuak, ez? Esango nuke etxearen ezaugarriak eta alokairuagatik eskatzen den dirua ez direla pareko, baina hau da bizi dugun egoera, eta egia esan Madrilen
behar bat zailagoa da, edo behintzat etxe bizitza kaskarragoak badaude, askotan hemen esaten da zuloak direla, eta benetan kontu handia eduki behar da, eta pazientzia asko eduki. Bueno, Donostin ikasten ez, gurasoekin bizi naiz Tolosan. Horretaz gain, urtean zehar normal urtero lan minimoa egiten saiatzen naiz nire egunerotasuneko gastuk kubritzeko, baino alare horrek ez dit askoko ematen futuro baten etxe bizitza bat erosien izateko. Eta gaina, karrera bukatu bezain pronto lan egitea gustatuko zaidan, ja nire diru propioa lortzeko, baino nahiko zaila ikusten ez seguraski master bat edo beste ikasketa batzuk egiten jarraituko nuke, beraz nire aukeretako posibilitakoa izango zen beste pertsona batzukin alokairu bat partekatzea. Jakinda etxe bizitzaren preziok nun dauden eta ze altu dauden. Ekainean bukatu nitu nire ikasketak unibertsitateko, eta gaur egun ikasten jarraitzen nahi naiz unibertsitateen, baino lanakin konpaginatzeko aukera daukat, baino lan horren soldatak zoritxarrez ez ematen aukera etxetikan alde egiteko. Azkenen da soldata nire kapritxok horrekin aurre ematea euskatenak, eta hoi salbatzei, baino ez daukat aukera etxetikan alde egiteko, ze Tolosako prezioak ikusita baita zaila dago gauza. Duela 4 urte inguru bukatu nituen ikasketak, eta pare bat urte ez naizta lanen egon, joan denbora bat damakit lanekin gabe. Eta, independizatzea daukanez, naizta helburu bat nahi bat izan aldauen goizena etxetik jutea, horrek azkenen lan estable bat olan jarrai bat izan eskatzeu, eta irakaskuntza mundu mantxo hortan hoi lortzen nahiko zailago. Etorkizun baten baina ekonomi independizatu, baina da hortako ahorratzeko, horta iristeko oso gotik eta zail ikusetela batez ere, nire karreran praktikak egiteko aukera, praktika ordaindu egiteko aukera ez dago. Orduan horrek suposatuko zuen beste lan bat bilatzea karrerakin batea eta konpaginatzeko esan nahiko zaila ikustet. Orduan iruditzen zait bakarrik hartzeko aukera oso txikia dela, ez esateagatik zerokoa. Eta orduan karrera bukatuta urte batzuta pisua konpartitzeko beharra eukikotela iruditzen zait. Tira bantzun ditugu hainbat eta hainbat testigantza, inguru adin tarte eta egoera ezberdinetakoak. Ez dira oso baikorrak horreti. Ez, egia esan, egungo egoera gordina islatzen dutela iruditzen zait gazte hauen testigantzek. Barrurantz begiratzen. Tira, honen guztiaren inguruan osnartuko du, eta osnarketa hortarako eskatu diogu Elizei Agirreri gurekin bat egitea. Lehen ere aipatu dut, bueltan datorrela bigarren kafean hirigintza edo eta arkitektura feministara hurbildu gintuen, kanpotiarrak tarte zoragarri horretan, Maia Beiti eta Irati Trantxerekin batzutan tartekatuz, beste batzutan elkarrekin hainbat gai aurrez aurre hartuta. Eta tira, azken urteetan etxe bizitzaren gaiaren inguruan jardun du, arkitekta da bera, asko daki gai honen inguruan, eta eskatu diogu eta eskertzen diogu hor gurera etorri zana, arratsaldeon eta itzulera hon. Eskerrik asko. Bueno, bai, pixka bat entzun ditugu testigantzak, ez? Eta ni saiatuko naiz pixka bat datuekin ilustratzen hemen gazte hauek aipatu duten errealitatea, baina pixka titular bat jartzegatik edo izango litzateke nahi eta ezin, ez? Gaur egun gazteek emantzipatu nahi dute, baina ezin dute. Datu baten arabera adibidez, gazteak
gazten emantzipazioaren bataz bestekoa 30,2 kokatuko genuke. Horria, bakoitzaren tartetan edo sartzen da, edo bakoitzaren iritziaren arabera, nun bukatzen den gazteria edo nun kokatu genezaken gazteriaren amaiera, ez? Ze, bueno, Euskadiko Gazteriaren Kontseiluak adibidez, lan egiten du norabide hontan eta 30 urtetan kokatzen du gazteriaren amaiera. Ikusten ditugu laguntza batzuk adibidez ematen nahi dian, gaur egun etxe bizitzaren laguntzarako nun tartea kokatzen da 38 urtetan, ez? Orduan ikusten dugu etxe bizitzaren egoera lazgarri hau tapatzeko edo pixka bat laguntza hauen partxea pixka estiratzeko nola gazteria kontsideratzen dugun rango hori luzatzen nahi gehan, hori. Eta bueno, Iker Gurrutxaga lankideak idatzi dugu orain esateko. Gazte, bai, ni 36 urterekin olaxe nago. Begira. Hori da. Orduan, aipatu duten bezala 30,2 urtetan dago emantzipazio tasa EAen, eta pixka bat konparatzeagatik Europar Batasuneko beste herrialde batzutan, Suedian adibidez 17,8 urtetan dago, Danimarkan 21,1 urten, Finlandian 21,8 urte. Egia da, beste realitate politiko, soziokultural eta ekonomiko batzuk dituzten herrialdeak dirala, baina 10 urteko tartea zegea, ez? Eta Euskal Gazteriak benetan emantzipatu nahiko lukeen adina 23 urtetan dago, 23 urte terdin, beraz. Nahi horren eta posibilidade errealen arteko arrakala 6 urteko da, eta horrek izugarri ez eragiten du azkenen gazteen frustrazioan, ez dugu aztu behar, goretik hasieran komentatu duen bezala, etxe bizitza oinarrizko eskubide bat dela, eta edozein bizitza autonomoren oinarria, edo zimendua. Orduan, eta okerrena da pixkat egoera guztionena, EAen Eusko Jaurlaritzak 2015-etik onartzen dula etxe bizitza eskubide subjektibo gisa. Hau da, Eusko Jaurlaritzak berez behar bat daukala edo derrigortuta dagoela herritarrei etxe bizitza eskubidea bermatzen. Zer gertatzen da, gaur egun ez da hola hau bermatzeko bezain beste etxe bizitza parke publiko, eta beraz laguntzak ematen dituztela. Baina, gero sakonduko deun gaiaren nolakotasunaren gatik, gaur egun naiz eta laguntza bat jaso ez dago bermatuta etxe bizitzarako sarbidea, ez? Orduan, pixka da, sorrin begi hau, inoiz bukatzen ez dana, eta, azkenen olako testigantzatan bukatzen duna. Alakoa da arrakala, diru laguntzek ez dutela lortzen berme hori gauzatzea. Bai, pixka bat esango genuke azkenen hemen, merkatu librearen arauetan nahi gehala, ez? Eta bere jokun, orduan laguntza bat ematen da, baina honek lortzen du pixkat merkatua berotzea eta prezio gora egiten dutela. Oain, egia da, etxe bizitza publikoa eraikitzea luzerako epetan edo nahiko epe ertain luzerako proiektua dela, ze kostu bat dauka, eraikuntzak bere denborak dauzka eta eta laguntzak bai diala bateko edo modu inmediatoan ematen den erantzun bat, ez? Hau da, biak kombinatu daitezke. Baino, guaingoz ematen du laguntzataz tiratzen nahi gehala bakarrik eta azkenen ez dela oso efektiboa, ze prezioak azkarrago egotzen dira laguntza iritsi daitekena baino. Orduan, pixkat komentatzearren baita kanpotiarretan ohitura geneukan pixkat denari feminismotik edo genero ikuspuntutik begiratzeko, ez? Eta bai egia da EAen emakumeak orokorren gehiago emantzipatzen diala gizonak baino. Eta hau, oso interesantea iruditzen zait nei, interesantea eta pixkat inkoherentea, ze emakumeek dakigun bezala lan egoera okerragok dituzte. Eta hau, gustatuko litzaiak azpimarratzea ez dela bakarrik soldata aldetik, ze askotan aipatzen da soldata arrakala, baino azken baten da egoera, ze jarduera tasa txikiagoa dute emakumeek, langabezia altuagoa, lanaldi partzialak desideratu gabekok gehiago egiten dituzte, gain kualifikazioa da, behaien posturako behar dan, baino ikasketa gehiago ukitzea ere emakumeek gehiago pasatzen zaie, kontratu gabe lanen gehiago daude, kontratu mugagabea emakume gutxo daukate, eta soldata ere txikiagoa. Orduan honek azkenen sortzen du prekaritate egoera bat, etxe bizitzarako sarbidean izugarrizko oztopoa sortzen du. Etala eta guztiz ere emakumezkoak gehiago emantzipatzen dira gizonezkoa baino. Bai. Gehiago edo azkarrago. Bai, orduan, bai datu bat ola pixkat ikertzeko, ez, tira daitekena eta mamia ematen duna,
ze bai datuen arabera ere, orokorren emakumeak gehiago emantzipatzen dira bikotean, eta aldiz bakarrik edo lagunekin gehiago da gizonen kasua, ez? Orduan, bueno, horrea zer dependentziz, mendekotasun, bai ekonomiko, bai afektibo sortzen dian, ez? Ba, bueno, nahiko interesgarria izan daiteken zerbait da. Oraindik horrela ere, beste arrakala batzuk ere egongo dira, ez edo behintzat lehen gu hemen aritu garenean, ez? Gure egoerak aztertzen, uste dut, gurasoen etxean bizitzeko ere, nik behintzat beti sentitu dut askatasun gehiago gizon izateagatik, nahi nuen bizimodua eraman eta azalpen gehiegi zenman behar hori, eta pentsatzen nuen eta inguruan nuzken emakumezkoek euren gurasoen aurrean beti ez dute hori sentitu, alegia. Ez dut esaten etxe guztietan horrela denik, baina patriarkatuak izango dituela hor ere bere eraginak eta alaba bat eta seme bat nola tratatzen den 25, 26 edo 27 urterekin edo 22 urterekin edo 20rekin bere bizimodu aske hori onartzeko ere, ez dela gauza bere izango generoaren arabera, ez? Bai, osea, hori hala da, egia da kulturak azkenen gure egun gizartean eta egunerokotasuneko esparru guztitan daukala eragina, kultura patriarkalak, baino azken baten emakume batek presio gehiago sentitzeagatik ere, ez baldin baduzka baliabide ekonomiko etxetik juteko, presio horrek frustrazioan eragingo dizu, baino ez egitan ies egiteko, dramatika jarriko, baino etxetik emantzipatzeko pausua emateko aukeran, ez? Orduan, bueno, bai egin dezakela, zure zorpetze egoera handigoa izatea eta hori onartzea, hori horrekala izan behar dula eta pausua eman behar dezula dela ere. Baina, bueno, hor usten dez faktore asko sartzen diala jokun, ez? Pixka bat komentatzeagatikan ere, orokorrean gero gazteriara erreparatuz, orokorren alokairuan emantzipatzen gehala esaten dala, esaten da ez, orokorren alokairuan emantzipatzen gera, 30 urte zazpitik, 65 baten, eta hemen ere badago pixkat kulturaren nolako, mito bat edo, ze ematen du guain moderno gehala, eta nomadagok, eta guaiago dala lokairun bizitzea, baina realitatea da, gazte gehienek nahiagoko luketela etxe bizitza bat agian jabetzan euki, baina ez daukatela ahorroak egiteko erarik, eta orduan, gehatzen zaien erabakarra dela beste norbaitekin etxea partekatuz alokairuan jutea, ez? Pixka bat, gero aukera ala beharra hortan ere, alokairua alare ez dela erderaz la panacea esaten dana, ez? Ez dela oso aukera, ona edo ez dela erabateko, ez dela pagotxa bat. Etxe bizitza librea alokairun hartzeko, pertsona gazte batek bataz beste, soldatapean dagoen pertsona batek, hemen hartuko ditugu bai emantzipatutakoak, bai emantzipatu gabekoak, gutxi gora bere soldataren 60%aren bueltan, jarri behar du alokairurako, ez, pixu bat alokatzeko, beraz horri ulertu dezakegu zergatikan pertsona gazteak beste pertsona batzukin emantzipatzen diren. Mendatu bat gehituko dut, ondo baderitzo zuan, sistema hipotekarioak onartzen du edo planteatzen du hipoteka bat ziurtasunez har dezakezula zure soldataren 30%aren bueltan dagoenean, edo hori dela nolabait muga horrek suposatzen duelako beste 160 piku hori behar duzula zure bizimodurako, zure oinarrizko beharretarako. Eta ari gara esaten gazten alokairua dagoela, bataz beste soldataren 160an, iaia bikoitzen. Bai, hori ala da, gehiagizko zorpetzea kontsideratzen da 130 hori gainditzen dunean, ze gero, klaro, 130 izango litzake bakarrik errentaren ordainketarako, gero gehitu bat dizkiogu, etxe bizitzak dauzkan beste hainbat zeharkako gastu ez, argia, ura, wifia, ganaria eta 1000 gauza. Eta 130 hau kalkulatuz, gazte batek zorpetu gabe alokairura bideratu alkoluken diru kantitatea 345 eurotan dago. Emakumeen kasun 309, gizonen kasun 375 euro. Orduan, benetan, azkenen aukera ala beharra da, ez, alokairuan eta beste pertsona batzukin pixua partekatzea, ez da besterik. Eta pixkatek hartzagatik baita, eaen zein dan alokairu eskaintzaren egoera.
Euskadin, bueno, hemen badakizue bidatu daudela, batak indarrean dauden kontratuena, hoien batazbestekoa, eta bestea da eskaintzaren batazbestekoa. Neri gehiago gustatzen zaitez eskaintzaren batazbestekoa, azken pertsona batek emantzipatzeko pausu eman behar dunen, eta hasten danen eskaintzari begira hori da pixkatez topatzen duna. Gero suertea badu eta testigantza batek aipatu duen bolako lagun prezio bat aurkitzen badu osondo, baino. Euskadin 1057koa da eskaintzan aurkitu dezakegun etxe bizitzen batazbestekoa. 1057? 17 euro. 1017. Araban 782, Bizkaian 1051 eta Gipuzkoan 1132. Negar gurea. Eta noski hiriburutan goera hau okerragoa da, latzagoa da. Donostiar, edozein gazte donostiarri galdetu diezaiokegu. Eta bueno, pixka bat. Zintzen Arabako datua barkatuan, 782 euro. Nabarmen bera egiten du Bai. Araban, errealitate geografikoa, Gasteizen populazio konzentrazioa eta guzti asko aldatzen da, Bilbo eta Donostiarekin alderatuta. Bai. Eta Donostiaren kasuan, akaso mugako, prezioen igoera hori eta... Bai. Eta pixkat honekin lotuta 3 apunte, alde batetik Eusko Jaurlaritzak esan dizueten bezala bidatu daude, eta noski eskaintzaren datua askoz ere zabalagoa, askoz ere altuagoa da. Eta kasualitate misteriotsu batez Eusko Jaurlaritzak erabaki du azkeneko 3 hilabetean datu hau emateari uztea. Ara? Bai. Eskerrik asko. Pentsa, eneritz furiak ere isildu egin da. Esan du, zer? Beste datu bat, lehengo astean argitaratu zana, gazteen soldatak baino 8 aldiz gehiago igo dira alokairuak. 2018ko krisitik. Ez pixkat beste testigantza honek aipatzen zuna ere ez, nola 400 euro garestigo ikusten ditun pixuak, eta bat egiten du. Eta hirugarrena izango litzateke, pixka bat ere administraziotik edo, bueno, bai, gobernuetatik datorkigun mezua, ez? Dana berriz ere gazteoi pixua jartzearena eta esatea pixkat modu kapazitista, paternalistan, ez badegu pixua topatzen, dala ez degulako topatu. Ez degulako behar bezain beste bilatu. Eta hor, bueno, entzun dezakegu Arriola sailburua, lehengo asten botazigun beste perla berri honekin. 800 eurotik berakoak pila badaude, baina eske ez dezue behidatzen. Barkatu, Jarriko nuke hoi, eneko goiaren zure auzoan bizina izatea eskisito izatea da. Nik uste dut hor daudela antzeko parezido. Ni aserretzen ari naiz, tripako mina daukat, gai honekin. Ni alokairuan bizi naiz, baina esan behar dut, bizi naizela alokairuan, bizi naizen etxeko jabeak ezagutzen ditudalako. Beraz, eduki dut erraztasun maila bat, etxea topatzerakoan, ze higiezin agentziarik gabe egin dugu kontratua eta horrek ere laguntzen du prozesuan, baino hilabetero egiten dudanean transferentzia hori gaixotu egiten naiz. Gaixotu egiten naiz eta gero atzera begira jartzen naizenean eta ikusten dudanean, ez? Nire kontu korronteko laburpena eta ikusten ditut diru kantitate potolo horiek eta esaten dut zemina, baina gero pentsatzen dut zemina, baina eskerrak autopatu nuen, ze gainera etxez aldatu nahiko banu ezingo nuke, dagoen aukera askoz garestigoa delako, eta ezin dut aurrera egin. Bai. Orokorren, gintzan inkesta baten adibidez galdetze zitzaien bikotekidearekin emantzipatzezian jendea ea bakarrik emantzipatu ahal izango luketen. Eta gehienen erantzuna aztan ez. Eta hor pixkat beldurgarria esanguratsua esate zutela, ez esan zuten 70%, bitako batek ezingo luken horiek, 70% emakumea zela, eta pixkat horre baita, ez? Edo bakarrik bizitzeko inbar da kriston esfortzua, edo bestela binaka baino izugarrizko menpekotasunakin hor, eta azkenen... Dependentzia ekonomikoa eukitzea ez da bakarrik lan bat eukitzea, ez da soldata bat eukitzea, hori ere sartzen da, eta almena edukitzea, zuk bakarrik etxe bizitza bat edukitzeko, edo ez edukitzea nahiz eta soldata bat eduki, hori ere bada independentzia ekonomikoa, eta tamalez
oraindik urruti daukagu. Bueno, akaso coachinga da soluzioa. Bueno, entzungo dugu Iñaki Arriola sailburu aipatu du anek eta honen korte txiki bat. Yo sé que, bueno, un poco la pregunta también va en esa línea, pues a veces es difícil encontrar un alquiler en las capitales por 800 euros, pero también si se busca se puede encontrar, ¿no? Bueno, coachinga da soluzioa. Eutxi, animo. Aldezu, ez? Pixka diskurso neoliberalista horren aritik dijoa, sozialista bat olako diskurtso batekin, eta beak 800 eurori erreferentzia itezion, gaur egun martxan daukaten Gaztelagun programaren topea hiriburuetan 800 eurokoa delako, hau da. 800 euroko balioa edo errenta ordaintzen bada etxe bizitzangatik, laguntzan sartzentzea beti ere zure soldataren edo diru sarreren baldintza batzuk betetzen badituzu, eta hortik gora ez. Ez eta kexa asko daude Donostian ezinezkoa dalako 800 eurotik bera dagoen ez zerra aurkitzea, eta hau izan da bere erantzuna, ez? Eta estatistikak esan dugun bezala esaten dunen 1130 bueltan dagoela. Aipatu duzu bueno, mezu honen izakera liberalista hori, badaude soziologikoki horre nahazten diren gauza gehiago lehen, testigantzak entzun ditugunean, norbaitek egin du erreferentzia masterrari. Masterra, errealitate hori aurrez aurre heltzeko atze prozesu bezala. Bueno, nola ezin dudan eta masterrari helduko diot. Bueno, oso atzera ez da joan behar, Boloniako auzia gogoratzeko, eta Boloniako auziak unibertsitate gestion utzitako ondorien artean badago, ikasketa unibertsitatuen masterifikazio beharrezko bat. Eta hor, nik uste bizentutan eragiten duela, batetik, bueno, master bat egingo dut errealitate hau atzeratzen joateko, zeurentzi ez daukat aukerarik etxetik ies egiteko, bestetik, masterrik gabeko ikasketa unibertsitario askok ez dutela, lan mundura jauzi hori egiteko aukerarik ematen, horrek atzeratu du, horrek hipotekatu du ikaslea eta familia neurri askotan, eta guztia, esango nuke badagoela neoliberalismoaren kodigoetan, ze sistema publikoak ezin du gaur egun jasan masterzentrista den ikasketa unibertsitarioen errealitatea, eta honek guztiak ere badu eragina, etxe bizitzaren hauzian. Bai, eta gero pixkat hasieran aipatzen genuen gazten frustrazio hortan, ez, guk generazio bezala, belaunaldi bezala beti entzun dugu, ikasi, gero, ez, ematzezun gizarteak ordainetan emango zigula guk egindako apustuaren, guk egindako esfortzuaren, bueno, ordaina, buelta, edo, eta pixkat hori dela, ez, ikasketak egin masterra bat eta beste, baina ematen dula benetan eskatzen dugun oinarrizkoa, etxe bizitza bat inoiz ez dela iristen, ez, eta inoiz ezin deula eman pausu hori gure bizitza autonomoki hasteko, eta hasteko aukera baldin badaukagu, zen nire goiuriren kasuan naho, nire alokairuan bizi naiz, eta alokairuan bizi naiz nire lagun batek alokairuan jarri behartzulako, eta holako, bueno, azkenen ezagun izatearen horrek irikitzen dizu alako bide bat, baino suerte bat ala ematen du, eta gero beste gauza bat, azkenen ez dela berdina denontzako, hau da, euki behar dezu sare bat, eta imaginatu guk, ze normalen gazte iriataz hitz egiten dugu kolektibo homogeneo bezala, baino ez gea, eta adibidez pertsona arrazializatuk, edo hemen alako sare egonkor bat ez daukaten pertsonek, edo inkluso hemen eta sare hau daukatenak, baino atzerritar azento bat daukatenak, edo belo bat amakitenak, edo ez, pertsona guzti hauekiko adibidez dago bazterketa, osea, guaindikan eta oztopo handigo egiten zaie etxe bizitzarako sarbidean, orduan. Ba, bueno, nire ustez, guztiantzako soluzioa edo, bai, hortikan hasi beharko gineak izan beharko litzake etxe bizitza publikoaren eskaintza nabarmenki aztea. Hitz egiten da 10 aldiz biderkatu beharko litzatekeela gaur egun etxe bizitza publikoan egiten den inbertsioa, ez du ematen aurrekontuek olako aldaketari jasoko dutenik. Baina hori egin gabe badaude, edo, ez dakit, nik esango nuke horrela ekonomialari eta izan gabe ere, beste eredu batzuk ere, edo beste neurri batzuk hartu daitezkela, ez? Edo alokairuaren muga bat ezartzea, hori izan daiteke neurrietako bat, edo... Desorikan nabarmena da, goiurik zure kaso aipatu duzu, zuk ane zurea,
nik etxe bizitza erosi nuen duela urte batzuk, ez pentsa, politikoki eta filosofikoki alako kontraesan eta talka potolo bat egin, zeustu nuen beti alokairuan biziko nintzela, eta bapatean, zan, igualez, eta zan, igualez, euneko 200 eta pikuko aldea dagoelako, hilabeteko zure bizimoduan, nire kasuan nik etxe bizitza merke bat erosi nuen, hori eros nezakeen, nire hipoteka, ez tokat arrazorik esateko, 310, orain 320 eurokoa izango da. Nire etxearen antzeko, edozein etxe erosteko ni bizina izen herrian, 500-600 euro beharko nituzke. Ez palima daukatzuen kasuan bezala lagun baten bidez, ez? Pixkat merkego eta inmobiliararen bitartez egin gabeko gestio bat, 600 euro batuko nituzke, alegia bikoitza behintzat ordainduko nuke. 600 euro? Baina 600 euro lagunen prezioa, Lagunen prezioa. 750 eta zailea... 250 orduan. Bai. Baina horretarako eduki behar da, hasieran, hola multzotxo txiki bat. Eta kaso hori ere bada politikoki plantatu daiteken zerbait. Nik hemen sakona aztertu genezake ez, politika publikoek erosketarako, alokairurako zein den biderik egokiena. Baina egia da, zuk diozun bezala, poltsatxori gabe, pertsona gazte batek hipoteka bati ezin diola heldu. Ze diskurtso hori ere, pixka bat arriskutxo iruditzen zaitzen, zun diet hainbat politikariri eta hainbat enpresa buru eta jenderi esanez, zergatik ez duzu erosten, hipoteka alokairoaino beto ateratzen zaizu, baina hipoteka bat lortu alizateko behar duzu, poltsatxo hori behar dituzu, ezaugarri batzuk behar duzu lan kontratu zehatz bat, egonkortasun ekonomiko bat, ziurtasun bat bizizaren tokian bizina izango duzula, eta hori ere ez da beti gertatu behar, eta ez dauka zergatik gertatu beharrik, horregatik alokairu ere badabide bat, eta bestalde, hipotekari izateak baldintzatzen du neurri batean zure bizimodua, eta horren aurka iruditzen zaitere egin behar genuela. Horregatik aipatzen unik alako kontrasana sortu zidala, benetan usten nuelako duela urte batzuk, nuela hipotekarik izango bizitzan. Eta iritsi zen pragmatismo gatik, ezin dudalako 750 euro ordaindu alokairuan hilabetero, edo justu xamarra ordainduko nituzkelako. Baina hori pixkat Goiurik esandakoaren arira, etxe bizitza publikoa eraikitzearekin batera alde batetik mobilizatu beharko litzateke etxe bizitza hutsa da ona, ze izugarri da. Etxe bizitza hutsa mobilizatzeko Eusko Jaurlaritza jarritzun dekretu bat, baina kontua da dekretu hori eskaintza iziela udaletxei erreminta modun, gero hori kanon bat aplikatzeko eta beraz jabeek etxe bizitza hutsoiengatik ordaindu bertzuten kanon garesti horrengatikan, gehiago komeni zitzaien etxe bizitza hori alokairun jartzea. Alde batetik, eskatze zitzaien alokairun eskaintzeko, hau da, zuk obviamente etxe bizitza hori eskaintzen bazu 2000 euroko alokairun, zuk eskaini dezu, orduan kanona ez dezu ordaindu behar, baino, ez da merkatun egiten, ez da merkaturatzen, eta beste alde batetik ez zitzaien, ez zan derrigorrezkoa, hau da, udalei erreminta bezala eskaintzen zitzaien, baino ez zan derrigorrezkoa, orduan, udala askok eta guain gehiago hauteskundek datuzela, hau ez duten martxan jarri. Eta gero beste alde batetik, alokairuaren mugarekin, esaten genuen ez, 750 euroko alokairua ez dela bidezkoa, baina hor muga bat jarri behartzaio, eta pixkate baita aipamen bat egin nahi nion orokorren espekulatzaile txikien kulturari. Zer iruditzen zaigu espekulatzailea dela Azora, eta Azora ere bada, baino pentsatu gure ingurun zenbat jendek erosidun etxe bizitza bat alokatzeko, eta bere hipoteka bakarrik ordaintzeko inbertsio bezala. Eta izugarri normalizatuta daukagu hoi, izango litzake zerbait osasunarekin inorrekin ingo lukena, inorre hitzaio okurritzen akziok erostea mediku batei gero garestigo saltzeko da osasunakin irutze zaigu bastante argi dauzkau ideiak, baina etxe bizitza irutze zaigu zilegi dala hori eta etxe bizitzarekin, eta ez, eda beste oinarrizko eskubide bat, eta ezin da. Niri gertatu izan zait, etxe bila ibili nintzenean, alokairu bila ibili nintzenean, etxe bateko jabeak adibidez, eta gehiagotan baita ere, baina adibide hau jarriko dut, etxe bateko jabeak esan zidan, ikusten duzu, ezin dizut asko azaldu, ez dudalako gau bat bera ere pasa etxe honetan. Erosi nuen egunean jarri nuen alokairuan, eta urrengo egunean bertan, sartu zen pertsona bat bizitzera, eta gain badoa, eta beste norbaiten bila nabil. Baina, esan zidan lasaitasunarekin, nik ez dut gau bat pasa etxe honetan, etxe hau erosi nuen alokairuan jartzeko, eta zuri
kontu korrontea zukutzeko, eta zuk niri diru hori emateko nik soldata ekstra hau edukitzeko, iruditu zitzaidan hain lotxagabekeria maila handia, hori, espekulatzaile txikiak hemen daudela, eta herria aldatzen duzula. Haien etzara konturatzen, baina zure herria aldatzen ari zara horrelako gauzak egiteko. Segiton helduko diogu espekulatzia txikien gaiari eta ondorioetan murgilduko gara, baina geldiunetxo bat egin behar dugu, naiz irratiaren estudio zentraletara jo, eta Egoi Belategi lankidea agurtzeko informazioaren azken ordua ekarriko digu. Egoi Belategi, arratsaldeon. Arratsaldeon, ekipo. Arratsaleko 5 eta minutu bat azken ordukoak Nafarroara garamatza lurralde mailako lan hitzarmen propioa lortzeko helburuarekin astelehen honetan abiatu dutelako 3 eguneko greba Nafarroako adinekoen egoitzetako langileek negoziaziora deitu dituzte, bai patronala baita foru gobernua ere. Esan bezala, gaurkoan hasia Nafarroako adinekoen egoitzetan 3 eguneko greba elak labek eta UGT sindikatuek deituta. Eskaera nagusia hilaren amaierara iristea ahalbidetzen duen soldata bada, orain soldatak miserableak direla uste dutelako, kasu batzuetan hilean 1.000 eurotik beherakoak sindikatuek ohartarazi dutenez. Era berean aitortu ez diren eta lanpostuei lotuta dauden arrisku psikosozialak saihesteko edo murrizteko neurriak eskatzen dituzte. Eta gainerakoan esan dezakeguna da Rishi Sunak izango dela Britaniar gobernuko lehen ministro berria. Rishi Sunak aukeratu dutelako gaurko honetan Britania handiko alderdi kontserbadoreko buruzagi berri, eta ondorioz datozen egunetan kargu hartu beharko luke esan bezala, Erresuma Batuko premier bezala alderdiak berak baieztatu duenez, azkenean ez da bozketarik izango alderdi barnean, Penny Mordaunttek ez dituelako bere hautagaitza aurkezteko babes nahikoak bildu. I can confirm that we have received one valid nomination. And Rishi Sunak is therefore elected as leader of the Conservative Party. Graham Brady alderdiko diputatuak biltzen dituen 1922 batzordeko buruak azaldu duenez, Sunakena izan da jaso duten hautagaitza bakarra. Arratsaldeko 5 eta 2 minutu entzule, trafiko zuzendaritzak dio ez dagoela aparteko goraberarik Euskal Errepide sarean. Beraz, honen bestez, hauxe dena momentu, arratsaldeko 6etan bueltan izango gara, informazio gehiagorekin kasu honetan, informazioaren 3. edizioan, konexioa berreskuratzen du beraz, 2. kafeak. Gero arte. Naiz irratia. Eskerrik asko Egoi Belategi. Arratsaleko 5 eta 3 minutu azken ordukoak entzun eta azken minutuetan ere murgildu behar dugu Ane Elizegirekin, etxebizitza eskubideen inguruan izaten ari garen hausnarketa honetan, baina aipatu dituzu ez, espekulatzaile txikiak, espekulazio talde arraldoi horietatik haratago egiten direnak, azken urtetan denok entzun dugu, entxe dirua banu edo, etxe bate hartu eta ze alokatu eta hor dago dirua. Oza da, gero jendeak hori, esan edo jakin, deno badakigula. Gero hori egiten dela, eta egiten dela uste duguna baino gehiago. Eta egiten dela gainera kontzientzia sozialik gabe. Zenba markatzen du merkatuak, 850 alokatu dezaket, oso ondo jarri 900 eta jetxiko ditu 30 edo 50 euro hoiek. Eta hariko naiz, etxe horrengatik ordainduko nukeen hipoteka ustezko edo balizko batengatik, edo akaso dena golpetik batu dut, balioko lukenaren hirukoitza kobratuko diot hemen bizi nahi duenari. Edo berak, hipoteka hori onartzeko gaitasunik balu, eta lehen hori aipatu dugu, ordainduko lukeenaren hirukoitza eskatuko diogu, 309 eurotara. Eta hori ere gertatzen ari da, gure artean, eta nek esan duen bezala azorara begiratu gabe. Bai, nahi gertatu zitzaiten duela hilabete batzuk, mai baten ingurun, batzutan juntatze geha lagun batzuk baten mendik, beste handik, eta nire bi oso gertuko lagunen arten gehatu zen, batek egia oso kontzientzi sozial fuerte daukala, eta besteak agian ezain beste. Eta, etxe bizitzan aferataz eginan, eta batek hau esan zunez, eske hemengo okerrena dia pertsona hauek pentsatzen dutenak etxe bizitza bat erostea, alokairun jartzeko, eta hortik diru ateratzeko, eta
eta bestea gorri-gorria jarri zan, esan ez justifikatuz bezala, bea etzala pertsona txarra, eta beak etzula beste batzun kontura berastu nahi berez, edo etzukala olako, baina bea izala pentsatzen egiten. Eta orduan, gaur egun pare bat buelta eman dizio, da nidakitela ez duen, ez? Baina askotan, benetan, nik uste jende bat, beste batzuk bai, kontzientek egiten dutela, baina batzuk ez diala konturatzen benetan. Hori goiurik esan duen bezala, behaien herria okerrago iten nahi diala, edo pixkat, sorgin begi hortan behaien aletxoa ideala jartzen. Eta ez dira kontziente, agian ez direlako egoera horretan. Zen niri pertsona batek duela gutxi konbertsazio hauxe berak gertatu zitzaidan, eta bi pertsona eta bat oso, zuk esan duzun bezala, egoera berdina zen, eta hiru ginen, eta hirugarrenak esaten zuen, berak ideia hori etzuela baztertzen, baina berak ez du sekula ordaindu alokairuaren gatik. Bera bizi izan da gurasoekin, eta orain bizi da, zorionez, bere mutilaguraren, familiaren, etxe huts batean. Eta orduan pentsatzen nuenik, nabari da, ez duzula inoiz, zuk alokairu bat patu, nik uste dut patzen duzunean eta ikusten duzunean ze zailtasun dauden, orduan are eta kontzientago zarela. Elukela hola behar, zuk bizi izan gabe hori ere jakin beharko zenuke ze kalte egiten diozun herriari eta sektoreari, baina nola batzuetan guk gure azalean bizi arte ez dakigun, Izuek gauzat esango izuet, badago kontrako egorarik ere, eta gora zuek, nik ezagutzen dut jendea eskeni diona norbait izu, zuk ezin duz hipoteka hori hartu, nik hartuko dut, eta prezio bat finkatuko dugu merke hipoteka horren tamainan, eta egingo diogu horri aurre, eta uste dut hori ere edatu daiteken filosofia bat dela, are gehiago. Nik honen inguruan konbertsaziorik izan dut inez lagunen batekin izu, eta horrelako proposamenak benetan gorpuztuko balira, ez, irabazia... Zera, gobernoz kanpoko erakundeak sortzen diren bezala, edo bestelako erakundeak, gizarte zibila antolatuko balitz, benetan, etxe bizitza gutxoiek, albezela, saretuta, erosi eta alokairu prezio kontzienteetan alokatzeko, horre egongo litzatek ez, gizarte zibilaren aldetik hori nolabait konpontzeko modua, kooperatiba, etxe bizitza kooperatiben antzeko zerbait, baina kasu hontan, bastakit zeatik, kapitalaren sare bate sortuta, ez dakit banka etikoaren eredu batzuekin ere nastuko litzateke hau, eta egia esan, aztutan daukan konversazio, baina ustut badela hori ere modu batez, beste aldea ere erakusteko, esan dute, espekulazio utxetik aratago, zerbait ez bada espekulatzeko zerbait, etxe bizitza da, hori. Kolektibotasunetik, beti da kolektibotasuna bide bat ez, baina pixkat, hori, hemen aldarrikatu netena baita azkenen administrazioak eta sistemak edo badaukala zor bat herritarrekin, eta ezin dula merkatu libreak nahi duna itea baimendu. Horrekin lotuta ordun guain udaletxe asko haidia laguntzak ematen ikusten dutelako, ez ze arazo da hon, eta, klaro, azkenen alokairuari muga bat, prezioari muga bat jartzetzaion bitarten nahiz da laguntzak eman, azkenen laguntza hauek poltsiko pribatuta joazte zuzenen, ez? Eta ordun, eske ez da oso sostengarria dian neurrik, ze azkenen ez da diru bat reinbertitzen dana, da diru galdu bat, eta hori, basieran komentatzen hona, azkenen prezioa igotzen di joan einen inflazioa sortzen du azkenean diru laguntzak berak, ez dagoelako goitik muga bat, ez? Hasierako datuetara itzuliz, esan dugu 30,2 zela bataz bestekoa etxetik, gurasoen etxetik joateko. Horrekin, noski etxe bizitza duin batek azkenean hainbeste ondorio ditu, ez? Edo albo ondorioak edo dena dalakoa pentsa azkeneko 2 astetan hainbestetan entzun dugu jaiotze tasaren berakada, eta zenbat arazo dauzkagun, eta nola orain, nola berandugo edukitzen ditugun seme alabak gainera gutxiago edukitzen ditugu, ze balin badaukazu lehenengoa 37 urterekin, bazituzu beste 3 edukiko gero 40 eta pikorekin, eta pentsatu dut, begira, aurrekoan ikusten nuen Twitterren pertsona batek esaten zuela, ez? Ni lehen 30 urte zituen emakume batek dagoeneko bizpahiru seme alaba bazeuzkan, eta orain 30 urteko emakumeak dabiltza hemen Instagramen argazkiak iotzen, eta pentsatzen dut, nola edukiko dut seme bat edo alaba bat, ezin balin badut etxetik joan. Eta bestetik. 30 urtetik bera. Gazteen osasun mentala, Bai. Asko hitz egiten da osasun mentala okrera joan dela, nik uste dut etxe bizitza duin bat
ez edukitzeko esperantza horrek ondorioak ere izan behar dituela gazteon osasun mentalean, ezta? Bai, nik nire kasuan adibidez pentsatzen dut nik nik erabaki nuela, ez? Jun nahi nuela bakarrik bizitzera eta zeibili naiz lagunekin bizitzen, bai beste herrialde batzuetan eta baita Euskal Herrian bertan ere, baino momentu batean gurasoekin nengoen eta autua erabaki behar izan nuen bakarrik bizitzera joan behar nuela eta banekiela ekonomikoki sekulako erronka zela eta aurrezteko gaitasuna galduko nuela eta gauza asko, baina behar nuela osasun mentalerako, eta horrekin ez dut esan nahi nire gurasoekin bizitzea infernu badenik edo badagoenik, gustora bizi nintzen, baino bazen niretzako etxetik jute eta bakarrik bizitzeak osasun mentalerako lagungarria zen zerbait. Eta orduan azkenean jartzen duzu, alderatu behar dituzu, bai prezioa, baina onuragarria da, niretzako, nire lanarentzako, agian gertugo biziko naiz lanetik, eta jartzen dituzu, eta pena bat da prezioa eta dirua izatea hainbesteko arrakala sortzen duen elementua, kontzeptua. Iragu, txikiegiak ez denez, berandu mintza daitezela periferia. Segituan agurtuko duguan Elizegi, baina hemen ari ginela inflazioa aipatu duenik eta horrek eraman hau pentsatzera nolako izan daitekeen etxe bizitzaren eta gazteen emantzipazio aukera Argentinan esaterako, eta Marcos Tedin horre, gure bideoiaren bestalean ikusi dudala pentsatu dut. Hau ez da errexa Argentinar bati eskatzeko, baina Marcos, labur eta minutu batean, zein da gazteen eta emantzipazioaren egoera oraintxe Buenos Airesen alako gorabera ekonomikoen dantzan bizi den herrialde batean, arratsalde honetan gitorri, Opa, arratsalde. Bai, zuke aipatu duzu, hemen arazoa da inflazioa. Eta horrek azkenean eragiten duena da, ez dauela horrekarik. Orduan gauzak aldatzen dira egunero, eta oso zaila da epe luzerako planak egitea. Orduan, nik adibidez bakarrik bizi nahi badut, oso zaila izango da behintzat lehengo hilabetetan olako horreka bat aurkitzea. Orduan, azteko soldata ona izan behar duzu, hori ez dau zalantzarik, eta gero bai izan behar duzu, bada olako laguntza bat, gurasoena, lagunena edo familiarena, baina bai jakin behar duzu, norbait dauela zure atzean, eta arazoren bat badau, hori, segurtasun hori izan behar duzu. Egoera ez da, hain ezberdina, Atlantikoaren bestaldean, noski nabarduretan sartuzkero topatuko genituzke milaka alde, baina gaiak erakutsi diguna da, nahikoa adaxia badituela, akaso, beste batean ere, Elizegi kafetxo batera gonbidatu, eta gaiarekin jarraitzeko, ze pentsa, iordu bete daramagu eta programaren bukaera arte, arratsaleko 7 arte, pasagen ezaki honen inguruan hausnartzen. Han Elizegi mila esker gaur gure horbiltzeagatik, eskerrik asko zure jakituria eta gaiaren inguruko ezagutza haudena gurekin elkarbanatzeagatik, eta horixe, igual beste kafe baterako gonbita eroriko zaizula laizter. Mila esker zuei eta laizter arte. Bagoaz aurrera, Argentinara, baino ez etxe bizitzari buruz hitz egitera. Ikusita neukan, amodio eta gorrotoa, askoskoetan, tatuatorik, baina ukabilka, ibiltzeko, atzakantzi behar dituzu, eta pasutan, amodioarekin, bestetan aldiz gorrotoarekin, eta pasutan, amodioarekin, bestetan aldiz gorrotoarekin, horrelakoa da, bizitza, egintzazu, behar duzuna, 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 bapi horixe da, guztate zaidan mugimendua, raparekin dantza orduko, dina berezeko txaskero, lakizta onko, utzi zuela, jakiteak,
zaitu harrituko. Papi, raparekin, gustatzen zaidan mugimenduarekin. Horrelakoa da, bizitza, ekentzazo. Pentsa kantu zaharrek gaur egun ere zenolako koherentzia luketen, horrelakoa da bizitza, pentsatzen dute hainbatek etxe bizitzaren auzia plazaratzen dugunean, eta Marcos Zedinek esan dagoeneko WhatsAppez, gai honen inguruan ere banuen da, bai, beste egunen batean uste dute Argentinako ekonomia eta gazteen egoera, eta bestelako hainbate, adaxka horietako jorratzeko moduan izango garela, baina gaur entzuten ari garen tipo honi buruz eta bere pelikulari buruz, Fermin Muguruzari buruz, aritu behar dugu Marcos Zedin bururekin, ze Argentinan izan da Fermin, Argentinan izan da Black is Beltza bi Ainoa, eta Marcos Zedinek pelikulaz gozatzeaz gain, Argentinan sortu duen oihartzun ondorio, sentsazio eta arrakasta ere, bizitzeko aukera izan du, beraz, gurean dugu gaur. Horren inguran aritzeko, Marcos, hasteko, zuri gustatu zaizu pelikula, da ez? Bai, gustatu zait. Eta batez ere musika, nik uste oso ondo dagoela pelikularen musika, eta jendeak hori espero zuen, ez da, pelikulak musika ona izatea. Orduan, bai. Prentsa horrekoan izan zinen, Marcos, eta hor dagoeneko, esango nuke, nabari zela arrakasta hori, nabari zela prentsak edabidek Argentinan, Ferminengan eta honen lanarengan duten begirunea eta interesa, ze benetan, prentsa horretan ere, kazetari desente bildu zinaten eta bazegoen, alako film baten inguruan jakiteko jakimine. Bai, Fermin egon zen aurreko astean, egon zen aste bat, eta aste artean eman zuen prentsa aurreko bat, eta prentsa aurrekora joan ziren hainbat kazetari, eta niri, harritu ninduen lekuak. Ze prentsa aurrekoa eman zuen, Buesanezeko hotel garesti batean, kongreso auzoan, eta orduan, harritu ninduen hori, eta eman zuen prentsa aurrekoa ekoizlerekin bebai. Egon ziren ekoiztetxeko langile batzuk, eta, kazetari asko joan ziren, eta hori izan zen, aste artean. Eta hori, eman zion hasiera birari prentsa aurreko batekin, eta gero aste artean bertan, gauean, izan zen avant premier. Nik uste dut, Fermiek, bai Fermiek, bai ekoizlek, ez zutela espero inbeste jendea joatea, avant premiera, baina, hala ere, aretoa beteta egon zen, 700 pertsonentzako aretoa zen, eta 800 pertsona joan ziren. Ni izan ere, ni apurtxo bat berandu heldu nintzen, eta geratu nintzen hori aurki barik, zegoen lekurik. Orduan, nik uste dut, esango nuke nik arrakasta handia izan zuela behintzat avant premierren. Avant premierra aurre estreinaldia edo esango dugu, ez da, Marcos? Hori da. Eta zutik ikusi zenuen, akaso bada zutik ikusteko moduko pelikula bat ere, ez? Gorputzan mugitzen, eta alko balizia garagardo bat eskuan, uste dute, are hobeto, ez? Bai, hori da. Izan ere hor zegoen taberna bat, aretoren barruan, jendea zutik zegoen, eta bai, jendea edaten, eta gero filma amaitzerakoan, egon zen musika purtxo bat, orduan, eta Ferminek ere hori diskurtso bat eman zuen, orduan, izan zen bai estrenaldi bat, baina bezaletik izan zen ere festa txiki bat edo, orduan... Nostalgiaren festa bat, akaso, Marcos? Hori da, azkenien Ferminek dauzka jarraitzaile asko Argentinan, ze orain dela, 20 urte edo, eman zuen kontzertu bat, Argentina, kontzertu batzuk eman zituen, eta hor irabazi zituen hainbat jarraitzaile. Eta asko joan ziren aste artean pelikula ikustera, eta ere egon ziren ere, euskal kultura zaleak, adibidez egon ziren nire euskal etxeko kideak egon ziren hor pelikula ikusten. Orduan nik uste dut hor batu zirela ale batetik euskal kultura zaleak eta bestaletik Fermin Muguruzaren jarraitzaileek eta nahasketa polita izan zen. Bat, be, iru, lau! Beraz, aurre estrainaldian dagoeneko arrakasta sortu zen, eta gustatu zitzaion filma jendeari, ze hor, jende mota ezberdina, ez, Marcos, guk
zurekin bat egiten dugu esango nuke gure euskaldunik argentinarrarekin, eta gure argentinarrik euskaldunenarekin, baina Argentinan euskaltzale asko dago, zuk aipatu duzu ez, euskal etxeko jendea bera, Ferminen musikaren zale dena, baina euskal kultura bestela gehiegi miresten ez duen, edo bueno, neurri batean errespetatu bai, baina ikaragarrezko interesa pizten ez dion jendea, jende mota ezberdina, joan zen Black is Beltza inoa ikustera. Bai, denetarik eta bueno, nik uste esango nuke jendeari gustatu zitzaiola, aipatutakoa musika batez ere, hori asko esan ziaten hori, musika asko gustatu zitzaiola, eta bestaletik historia. Ze historia nik uste oso interesgarria dela, oso dinamikoa ere, orduan izan ziren 2 ordu nahiko interesgarriak eta nahiko arin pasatu ziren. Orduan, pelikula amaitzerakoan nik ikusi nuen jendea nahiko pozik zegoela, eta ni galetu nien hainbat jendeari, eta bueno, orokorrean iritzi positibak izan ziren. Eta, bueno, claro, Fermin Muguruza ezagutzen ez dutenek, agian ez ekiten zer espero, edo ez ekiten zelan izango zen pelikula, orduan hor bai nik uste dut egon zala sorpresa pixka bat, baina hori, Fermin Muguruza ezagutzen dutenek, bai, bazekiten nolako izango zen pelikula. Marcos, euskal kulturaren zale den norbaitentzako, euskal kultura eta hizkuntza eta herrialdea maite duen norbaitentzako, pelikula honek, batez ere zu, oso gaztea zarelako, Marcos, eta Buenos Airesen bizita ere, Euskal Herriko 80ko hamarka daura etzenukeelako ezagutuko, pentsatzen dute pelikulak, ezagutza asko ere, gure giro politikoa, egiara munduko beste hainbat gatazka ere, baina Euskal Herriko giro politiko ura ere, ezagutzeko aukera ematen duela, ez horre, ez da egitzun nola bizi izan zenuen, egongo ziren ezagutzen etzen dituen egoerak, edo? Bai, eta nik uste dut pelikulak asko argitzen duela gatazka hori, eta beste ikuspuntu batetik. Ze Argentinara iristen den ikuspuntua askotan da Espainiako ikuspuntua. Orduan, Black is Beltza ikusitan ikuste dut jende asko konturatu egin dauela beste ikuspuntu bat, edo historia ikusteko beste modu bat. Orduan, zentzu horretan bai ikuste dut oso interesgarria izan zela pelikula. Ze azkenean, eta Ferminek hau aipatu zuen, prentzaurrekoan, oso garrantzitsua da zineman ikuspuntu hori bermatzea. Ze gehienetan guk ikusten ditugun pelikuletan garatzen da ikuspuntu bera, ikuspuntu berdina, eta nik uste dute hori Black is Beltza filmak eskaintzen duena da hori, ikuspuntu berri bat, edo beste ikuspuntu bat, eta nik uste dut hori nabaritu egin zela hemen Argentina. Estreinaldiak aipatu ditugu, eta aurre estreinaldia aipatu dugu, baina estreinaldiak izan dira, Buenos Airesen, Rosarion, ze alde, ze diferentzia, ze aipatuko zenuke bakoitzaren inguruan, Marcos? Bueno, ostegunean estreinatu zen Buenos Airesen, Gomont aretoan, eta Gomont da hori zinema nahiko historiko bat hemen Argentinan, behintzat Buenos Airesen, eta hor pasatzen dira, hor ematen diren pelikulak dira Inkak laguntako pelikulak. Hau da, Inka da Argentinako Instituto Nacional de Cine y Artes Audiovisuales, eta eurek antolatzen dute filmak eta hori dana, eta eurek lagundu zuten Black is Beltza, Black is Beltza egiten. Orduan, filma horregon zen, ostegunean, eta Ferminek eskatu zuen jende asko joatea, ze filmak arrakasta izaten badu, luzatuko dute beste aste baterako kontratua. Hau da, orain egongo da bakarrik aste bat. Jende asko joaten bada, gero luzatuko dute beste aste baterako, eta holan jarraitzen badu, beste aste baterako, eta hola. Eta gero Rosario... Rosario, egoera berezi bat ematen zen, ez, Marcos? Pelikulak badu lotura dexente eta alde askotatik Argentinarekin. Bai, hori da, ze Draftun Rosariokoa da. Eta zer da Draftun? Draftun da ekoiztetxe bat, eta eurek egin zuten pelikularen animazioa. Orduan, Rosario ere igual... Rosario ikusi dut dala Argentinako hirugarren hiririk handieran ikusi dut. Orduan, badauela jendea hor Rosarion ere, ez da edozein hiria, baina bai, ekoiztetxea horkoa da, eta eurentzat oso berezia zen pelikula bere hirian bertan ikustea. Orduan,
nik uste dute azkenian pelikulak arrakasta izan duela, bai Buenos Airesen, bai Rosarion, eta hori, bueno, txalotzekoa da, hain urrutik etorrita garrantzua da. Hor txibili da Buenos Airesen, Rosarion, eta esan da bezala, loturekin, bai diru laguntzari, bai finantziazioari, baita talento artistikoari egokionez, tematikoki ere badauka gidoiak bere lotura, bai Amerika Latinarekin eta baita Argentinarekin zehazki ere, eta dagoeneko, egiten hasi da, bide hori hainbat tokitatik, laugarren aste izango du dagoeneko zinemetan ere, eta Espainiar esatuko hainbat tokitan ikusgai dago oraindik, Marcos? Bai, hau da, hirugarren astea Argentinan izan zen, eta orain laugarren astea izango da zinemetan pelikularentzat, eta egongo da Euskal Herrian, baita Katalunian, Valentzian eta Galizian ere. Orduan, pelikulak jarraitzen du bere bidea. Nik uste dut orain arte oso arrakasta handia izan duela, nik ez dut esango, zuek hor zauzi eta nik uste dut zuek nik baino hobeto ikuste dezakezuela pelikula, oso bidea ona izaten ari dela. Eta bai, guk espero dugu hemen filma, azte batzuetarako behintzat egotea ikusgai, Gomont zineman, baina, ikusiko da, ni joan behar naiz, nik joan nahi dut pelikula ikustera aretora, así que, espero dut, honetan joan alizatea. Aizu, Marcos, aretoetako bere ibilbidea egin zuen, aipatu zen igun, eta dagoeneko plataforma digitaletan dago, Argentina 1985, eta uste dute gomendioa luzatu zen igula, eta guk dagoeneko aukera izango dugula pelikula ikusteko, akaso entzule gogoratuko dute, honen inguruan aurkeztu zen iguna, baina labur bada ere, konta iguzu, zenolako jartzuna izaten jarraitzen duen pelikulak Argentinan, eta dagoeneko, plataforma digitaletan ere mundu osoan ikusteko moduan izango dela, bada berri hon batez. Bai, hemen Argentinan rekord batzuk apurtu zituen pelikulak, eta orain ikusgai dago, munduan ikusteko eta hori garrantzitsua da. Nik gomendatu nien filma jende askori eta espero dut orain Euskal Herrian ere zuek ikustea eta gero nahi baduzue komentatuko dugu edo iritzeren bat badaukazue eta esango didazue, zer nolakoa iruditu zaizuen pelikula. Ikusiko dugu Argentina 1985, Argentinako historiaren orrialderik ilunenetako batzuetan kokatu eta hantxe ausardia zaritutako hainbat pertsonen historia kontatzen du. Epaitegiak, historiaren berraztertzeak eta batez ere injustiziaren salaketa gordina, hori trailerari eta Marcosek kontatu zigunari erreparatuta, baina ikusten dugunean, Marcos Tedin, gure Argentinako korrespontxala, Buenos Aireseko korrespontxalarekin aztertuko dugu berriro ondo baderitzozu, Marcos? Bai, eta nik uste pelikula ikusita ezagutuko duzuela purtsu bat zelan den Argentinako historia, ze askotan Euskal Herritarrok, agian ez dakizue askorik gure herrialdeari buruz, orduan nik uste pelikula hori ikusita, behintzat aurrerapen bat izango duzuela, orduan hori ikusi eta gero komentatuko dugu. Komentatuko dugu, Marcos Tedin hori buru Buenos Airestik, eskerrik asko beste aste batez gurera Argentinan gertatzen ari direnak ekartzeagatik, eta datorren asterako ere baliatuko dugu. Helduko diogu beste gairen bati zurekin aritzeko. Bai, inflazioa horrengorako. Esarka handi bat eta utzi horri, izan ondo. Eskerrik asko, agur. Es el rock de la línea del frente. Salta una valla, dobla una esquina en cualquier adoquín. Esa primera línea es el rock de la línea del frente. Que se note que está... Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Meet me at midnight. Staring at the ceiling with you. Oh, you don't ever say too much.
Aipatu dugu gaur urriak 24 liburutegien mundu eguna dela, edo hori ospatzen dutela behintzat herrialde batzuetan. Hala ere, laster entzungo duzun ipuina ez duzu liburutegietan topatuko. Hemen gurean topatuko duzu, Kaixo Maitiako webgunean topatuko duzu, Firfiran podcastean topatuko duzu, baina liburutegietan oraindik ez. Aipatu dudan ipuin hori esnatu da eta Maialen Lizarraldek idatzi du. Horregatik telefonaren beste aldean daukagu. Arratsaldeon Maialen. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz? Ondo, oso ondo. Oso ondo. Bai. Gure entzulek dagoeneko ezagutuko dute gure podcasta, baina agian entzule berri bat daukagu gaur. Eta kontatu behar diegu, bi astez behin Firfiran izeneko podcast bat daukagula, egiten dugula. Kaixo Maitiaren kontaketa erotikoen lehiaketako 8 finalisten ipuinekin. Eta finalista horietako bat izan zen Maialen, eta gaur bere ipuina entzudeko aukera izango dugu, ahotsa jarri diogulako, musika pixka bat, soinu efektuak. Maialen, zuk ez duzu entzun, oraindik, entzuteko gogo zaude? Joa, pila bat egia esan, orain atera dituzuen beste biak entzun ditut, eta pila gustatu zaizkit, así que gogoz nire entzuteko. Bueno, goreti horrek urduri jartzea gaitu pixka bat, Nerviakoa dabe hemen, Hemen aurreko bi idazlei ere, Ireti eta Mikeli galdetu genion, eta ez da morroboagatik, baino beti galdetu behar dugu ze gure entzulei jakitea gustatzen zaie. Galdetu behar dugu ea kontaketa honek baduen autobiografikotik. Galde hona, nik ere dut misterioan utziko dudala. Noski, gauza batzuk badira, beste batzuk ez, eta orduan, entzuleak ikusi beharko du, zerekin geratzen den. Ondo da. Ez dugu spoilerrik egingo, baina aipatuko dugu, agertzen direla garagardoak, agertzen dela falafela. Hori behintzat, zure gustukoak dira? Bai, noski, beti dira ongi etorria, garagardo eder bat, eta falafel likatxu bat. Badakigu Maialen idazlea dela, eta nik Maialen, baliatuko dugu momentu hau, nik nire momentu friki fan edukitzeko. Nik duela urte batzuk irakurri nuen, iritzi artikulu bat, sola, no soltera izenekoa. Bai. Zuk idatzitakoa, eta duela egun batzuk konturatu nintzen, zuk idatzi zenuela, eta asko poztu nintzen, zesan nuen, artikulu hori pila gustatzen zait, lagunekin elkarrebanatu nuen bere momentuan, eta Maialen elkarrizketatzeko aukera izango dut. Hori zen, zuri aipatzagatik bakarrik. Entzuleari berez. Ondo, zu egiten dit, Egia zan, jende pila batekin konektatu artikulu horrek, eta zu bezala, zen asko esaten dit, nola lagunartean partekatu dutela, eta asko zaiela, eta bai. Ze ondo. Baina hori, entzulari bosta xola niri artikula gustatu zitzaidan ala ez, guk hemen gaur aipatu behar duguna da esnatu, baina aipatzen nuen bezala zu idazlea zara, eta jakin nahi genuen, ea ipuin hau idatzita zeneukan lehiaketaren berri izan aurretik, edo espreski lehiaketarako sortu duzun? Banekoan zirriborro bat. Ja, orain dela urte batzuk idatzita, eta ipuin honen aitzakiarekin pixkat hartu nuen zirriborro hori, zen nahi nion pixkat buelta bat eman, eta saritik idatu nahi nion zirriborro horri, eta aprobetxatu nuen aitzakia, Durango kasokan nengoela konturatu nintzen lehiakita hau zegoela, eta hor hartu nuen zirriborro, eta horri ziraka sortu nuen bai. Goreti, Durango kasokan idatzi beharko dugu, Durango kasokan girotutako kontaketa erotikoa, ze nik badakit asko ligatzen dela. Bai, Hori esan digute. Hor badago, zer kontatu, bai. Hartuko dizute, ideia hori. Perfecto. Adi ongo gara, ea noiz argitaratzen duzun guk irakurtzeko. Beraz, aritik tiraka idatzi zenuen, eta hau beste idazleekin ere aipatu dugu, pena bat da, ze
sexualitateak eta erotikotasunak luke tabu izan behar, baina oraindik bada, eta horregatik galdetu nahi genizun, ea lotxa puntu bat ematen dizun horrelako kontaketa bat argitaratzeak. Pixka, bai egia esan. Osea, idazteak ez, bat ere, baina publiko egiteak, bai, nolabait badauka, bai, lotxa puntuari. Gero, bueno, tontakeria bada, ez, ez doa inora, ez, baina bai egia esan badago lotxa puntu txiki bat. Bueno, hau beste ere aipatu digute eta bai, eta guk aitortu behar dugu, bueno, grabaketa lanetan aritu garenean, Fari Baxeijan edo Gartxot Unsainekin adibidez, horiek dira bi ahotxe nagusiak ipuin hauetan, naiz eta gehiago dauden, grabaketa egunetan ere, gu hemen grabatzen ari ginela mikroaren aurrean, ozenean irakurtzen, esaten genuen nahi ama, hau irakurtzak pixkat, lotxe ematen dit. Claro, zer den, bai. Eta gero, bueno, entzule bezala marabila bada entzutea, ez lotxarik ez, baina, bueno, hori da, gure tabua gai. Firfiran podcastean, mota askotako kontaketa erotikoak entzungo ditugu, izan ere, gaia hain zabala izanik, idazle bakoitzak, helduleku bati eutsi dio, eta zure kasuan protagonista neska bat da. Ez dut asko kontatu nahi, baina, protagonista neska bat da, eta neskaren pentsamenduak agian, neska bera baino, dira protagonista hauak. Bazenekien hasieratik hortik tirako zenuela, zalantza egin zenuen, asko aldatu da ipuina. Generaldetik esan nahi duzu, zintzen protagonista zein zen, edo? Bai. Bai, eski esanik neko intuitiboki idazten dut, orduan ez aurrez pentsatzen dut ala, zer izango den egitura, edo, idazten noa, eta eramaten noen bidetik jarraitzen dut, orduan ez dago nera baki kontziente bat, baina, supongo, nire viventzia, makina naiz, hor dagoela, ez? Igual esan zidela, probatuko nuke, guztora, baina beste genero edo sexualitate motekin hain igual eroso sentitzen, baina, había punto bezala, bai. Bueno, eta idazti duzu hau, eta finalera iritsi da, horrek esan nahi du agian beste bat idazteko gogo zaudela, horrelako gehiago irakurriko ditugula, zuk idatzitako horrelako gehiago? Gustatuko nintzak, esan gehiago idaztea beti dago, nire urte berriko zerrendan, eta gero, ez dute nahi adina denbora hartzen, eta beti daukat horrez, zera hori, baina, gustatuko nintzak, bai, noski, ipuinerotikoak, edo beste modatako ipuinak, bai, hor daukat, nire zerrendan. Hori esan duzula urte berriko asmo onoien artean gehiago idaztea jartzen duzu, eta guk jarriko dugu gehiago irakurtzea, eta horrela egingo dugu simbiosi perfektua. Bai. Egia esan, idaztea da ni ustez, geroz eta gehiago irakurri, orduan eta idazteko gehiago zatzen dut, orduan horrekin lotuta ere badoa. Ez dudala igual hainbeste irakurtzen, bizitza bola egite zaigulako, gero idaztea eta irtezen, orduan, hor dago drama. Maialen, eskerrik asko, azken galdera bat egingo dizugu, izan ere, entzuleak zai egongo dira, ea, esnatu honetan ze gertatzen den. Gure entzulei saldu beharko bazeni ipuin hau, zer esango zenuke, horrela labur-labur. Zergatik entzun behar dute? Bai, nik uste ipuin honek, hau usatzen dut, intuitiboki bertzen du, baina gero nik analizia da, ipuin honek lantzen dituela bi gauza. Bat da fantasien papera, gure erremanetan, sonetzeta erremana bizi ditugula bi planotan, bat errealitatean eta bestea fantasietan, eta biak dira importantea. Hori alde bat eta pixkat jorratzen du heteroeskortasunaren gaia. Hau da, temoi bat, programoso bat manalko nuke honekin, baina bai, emakume hetero asko sentituten etxipen hori gizonekin harremantzeko orduan. Hor nire bi amuak. Perfecto, hortxe bota digu amua Maialenek, bi amu bota dizkigu, bata entzuteko
esnatu ipuina, eta bigarrena, bigarren kafe bat hartzeko berarekin aldela aurrez aurre, eta hetero ezkortasun horretaz luze eta zabal hitz egiteko. Bai. Perfecto, bai, alen hitz hartzen dizugu, Liberen lo dago abestia entzungo dugu, eta oso aproposa, izenburua entzungo dugu ipuinerako, beraz, entzun lo dago, eta gero elkarrekin esnatuko gara. Bagoaz firfiranekin. Bigarren garagardo askatu dute. Lehenengoak ez digoruritasuna apaldu leireri, eta trago luze bat eman dio bigarrena zerbitzatu besain laster. Garagardo zalea izberaz. Esan dio Ibaik miresmen keinu batekin. Buruarekin baiezkoa egin eta gai aldatu du leirek. Ta ez dakio ondo zergatik,
ez baitute elkarra apenas ezagutzen. Baina Ibaik oso modu naturalean eskaini dio Garagardo bat, hartzea lanetik ateratzen zeudela. Leirek pentsatu gabe esan dio baietz. Eta pentsatu duenerako hor daude. Garagardo bana daten. Lau aulki ditu mailak bueltan eta Ibai bere ondokoan eseri da. Egunero ikusten dute elkar lan tokian. Komunikabideko sail ezberdinetan lan egiteak noiz topo egingo duten, ez jakitearen zirrara sortzen dio Leireri. Batzuetan lankidekin kafea hartzen dutenean ondoan esertzeko saiakera disimulatu egiten dute biek, baina gero apenas hitz egiten dute elkarrekin. Leirek nahiago du horrela. Ibairen usaina etortzen zaio. Edo bere eskuei behatzen die kafe kikara eusten. Eta nahikoa du horrekin. Maiz bideo edizio lanetan nabiela, Ibairen eskua imaginatzen du bere izterrean. Aragia hartxatuz, pixkanaka hankartera igoz eta segundo batzuk igarotzen ditu horrela. Realitatera itzultzen denean apur bat biziseago sentitzen da. Leirek ez dakiz zer egiten duen hor. Eta Garagardoari trago txiki asko ematen dizkio. Zerbait egiterren. Ez delako atzo jaiotakoa. Jada ezagutu ditu realitateak eskaintzeko dituen espezimenak. Amaren papera beteko duen neskalaguna bilatzen dutenak. Sexuaren amaiera unilateralki dekretatzen dutenak. Zurrungekin iragarriz. Euren neskalagunoiak burutik jota daudela kexatzen direnak. Zu ez bezala. Zu etzara gainontzeko emakumeak bezalakoa. Zu diferentea zara. Kondoia jartzea borrokoa bihurtzen dutenak. Klitoria kokatu ezin dutenak. Klasikoak. Bizpahiru maitale on izan ditu, baina azken aldian ez dauka esperantzarik edo pazientziarik. Bat ere, amore emanda dago eta denboraldi baterako eskortasunean bizitzen utzi dio bere buruari. Bizitza errealean behintzat. Imaginazioaz baita bizitza erreala. Imaginazioak ez zaitu decepzionatzen. Ez ase gabe uzten, ez nahi gabetzen. Orain dela ez asko bilera batean ondoan eseri zitzaion Ibai. Ordura arte kirol saileko dena delako hori zen Ibai. Aspergarria ari zen izaten bilera. Balantzeak, taulak, grafikoak eta antzeko somniferoak izpide. Ibairen arnasketaren soinuari erreparatu zion. Norbait loa hartzen dagoeneko erritmoa zuen arnasketak. Geldoa, pausotua. Ohartzerako, oean imaginatu zuen bere burua. Ibairen bularrean etzan da. Ibairekin pentsatzea egunerokotasuna alaitzeko gutizia bihurtu zuen une hartatik aurrera. Bere dopaminazko goxoki maitea. Orain bere burutik atera da eta ondoan dauka. Bizitza propioa duen izaki kontrola ezin bezala. Bere gorputz espresio, azentu, fisiologia berdingabearekin. Tipo simplea dirudi. Bizitzari gehiegi eskatzen ez dioten horietakoa. Mendi buelta igandeetan, baskaluste eder bat, telesail sustagarri bat. Ziurtasunez botatzen ditu aiestapenak, adibidez. Taberna honi pintxo barra eder bat falta zaio. Gorputza Leireren aldera inklinatuta dauka. Irribare erdi batekin hitz egiten du. Leirek Garagardoari trago ematen dionean, Ibairen begirada sentitzen du gain gainean. Eta orduan bere hankartearen zaporea eta gogortasuna imaginatzen ditu.
zerbait esateko bere txanda heldu bitartean, baina ez da zer gertatuko, esaten dio Leirek bere buruari. Kirol zailan egiten du lan, Ibaik. Kirolzaleak diren mutilek Leirerentzat oroar badute gizonkote heterotzar energia hori. Sexua ere norgeiagoka bihurtuko dutela dirudi. Beste gizonkote imaginarioekin leian baleude bezala. Parean duten pertsonarekin lankidetza erotikoan aritu beharrean. Zalantzak ditu Ibai kategoria honetan sartuko ote den. Kuriositate handiz egiten dizkio galderak Leireri. Bere iraganeri buruz eta gaurkotasunezko gairen baten bueltan, eta erantzuna adi entzun eta isilik geratzen da. Gero baietz egiten du buruarekin. Leire bero sentitzen da, deseroso baita ere, ondo disimulatzen duela iruditzen zaion arren, umoretsu zerbaitek une hori eteteko naia gara gardotragoekin urdailera bultzatuz, itoz. Hau errealegia baita gauza onerako. Leirek kontatu dio denbora librean dokumental bat egiten dabiela, bere buruaz beste egin zuen osabaren bizitzaren inguruan. Honek drama familiarren ategireki du. Eta Ibaik irribar erdia zabatuta eta begirada jaitsita. Bere arreba psikiatrikoan dagoela kontatu dio. Elikadura portaeraren nahasmendu batek jota. Leirek Ibairen aldera inklinatu du gorputz hori kontatu bitartean. Gai arinago batera igaro dira ondoren. Une batean, Ibaik erosoago jartzeko keinoak egin eta besoarekin inguratu du Leireren aulkiaren bizkarra. Alarmak piztu zaizkio Leireri. Eta komunera joan da. Joder, hilara dago sartzeko. Korridoreko paretako puntu batean galdu du begirada. Tristezia puntu bat identifikatu du bere baitan. Eta honen zergaitia bilatzen. Heldu da bere txanda. Leireren buruan, komunitik itzultzean tabernatik atera dira biak eta kalearen bueltan, jenderik ez dagoenean, eskuetatik heldu eta musu geldo batekin hasi dira. Eta azala, berotu ala, arnaz harindu zaie. Eta elkarren atxak auspotutako musuak arnaza etenez bete dira. Leireren etxera joan dira eta sartzean ezin eutxita izterretatik helduz jaso eta paretaren aurka utzi du Ibaik. Kopetak elkarren aurka jarri eta begiradak tinko lotuta arnaz estukabiak elkarren lepoak dastatu dituzte. Presaka, biluzi dira, titibuak dastatu dizkio eta lastanek Ibairen atzaparretan utzitako distirak soratu beharrean jarri ditu biak. Logelara joan eta direnak eta ez direnak dastatu, usaindu, ukitu eta ikusi dituzte. Azala irakiten dutela elkarren sustrai eta darrak lotu, akoplatu, sartu, atera dituzte, lehergailuen erresistentzia estandez, akitu, eta itxaso bare bat bihurtu diren arte. Hori dena gertatu daiteke. Baina komunean jarraitzen du Leirek izoztuta. Jabetzen da realitateak ekarriko dion plazerra ala moduzkoa izango dela. Gatazkatxuak, kontra esankorra. Holako xea da realitatea, kabroia. Konketan esirita jarraitzen du. Harrituta erreparatu dio kuleroaren ezeari. Gorputzak ez du zalantza izpirik, pentsatu du. Komunetik bueltan beste taberna batera joatea proposatu dio Ibaik. Inertziak darama. Gaua hor bukatzea nahi du eta bere azalaren beroa ukitu nahi du biak, ala biak. Oinez doaz. Lantokiko gora bera komentatzen dituzte eta lanari buruz
ez hitz egitea adosten dute ondoren. Leireren hasierako irribarre urduriak algara bihurtzen ari dira. Ibaik miresmenez begiratzen dio barrearen barrez, ia ito beharrean, Leirek ibilera eten behar izan duenean. Bidean falafel bana faltzeko gelditu dira. Leireri etzaio bat ere axola falafelaren isuri. Guztiak inguretatik platerera nola erortzen ari zaizkion Ibairen begiradapean. Ibai askoz txukunagoa da isuriak kudeatzen. Decepzioa nondik etorriko den aurre ikusten saiatzen da Leire, baina nahiago du imaginazioa bestela erabili. Etxera heltzeko gogoa dauka, gabonetako xehetasun guztiak bere baitan errepasatzeko. Fantasientzako gasolina litroka dario Ibairen begiratzeko moduari Espaini irrifarrez erreparatzen dionean, edo soslaiez bere bularrei begira sentitzen duenean. Ez daki, nola atera hortik. Ez daki zergatik doazen beste taberna batera. Beste bina garagardo eskatu dituzte jendetza artean intimitatea topatzeko, iluntasun aproposena eskaintzen duen taberna horretan. Barran daude. Musika altu dago eta elkarren belarrietara hurbilduz hitz egiten diot elkarri. Leireren buruan Ibaik ile mataza bat belarri atzera eraman dio Leun. Leirek pauso bat aurrera egin du. Bien aurpegiak zentimetro gutxira geratu arte. Ibaik garrian jarri diosku bat. Masaian beste bat. Bere hau Leireren lepora hurbildu du. Espainikin azalaukitu eta hortik belarrira igo da. Oli purdia utziz bidean. Esnatu. Leirek asperen egin du. Apur bat zorabiatuta. Ezetz, dio buruarekin. Calm and Bigarren Kafea.
En la vida me han pedido eso. Espera que estoy aquí con Gorka, le voy a preguntar. Te mando yo la info.